Euskal Herriko Ahuntz Pirenaika azaleen taldeak pitika haragia ezagutzera eta dastatzera gomitatu gaitu. Tokiko arraza berezia, askotan ez oso baloratua eta gutxi ezagutua horregatik kolektibo honen xedea balioan ezartzea da. Ezagutaraztea, pitika haragia ezagutaraztea eta balorizatzea bai. Garaian askoz gehiago jaten zen ahuntza egun ordea ohitura galtzen joan da, horregatik sukaldarien laguntzarekin ohitura hori berreskuratzea dute helburu. Bezeroak gehienetan ziren 60 urte baino gehiagoko bezeroak, zen eta haien haurtzaroan jaten zituzten pitikak, baina egia gazteago direnekin ez dute inoiz ezagutu, ez dute inoiz jan hori. Beraz horregatik sukaldariekin lan egiten dugu ere, eta pentsatzen dugu jendeak ikusiz jatetxe batean badela pitika haragia, hori pentsatuko dutela eta jastatuko dutela. Eta Lizarrietako kaskoan dagoen hor dago jatetxeko sukaldariak esaterako horrelako platerak eskaini ditu. J'ai travaillé le chevreau de A à Z, tous les morceaux. Donc les abats. Pitikaren zati guztiekin egiten dut lan. Barrukiak foarekin hasirik, entsalada bat egin dut. De canard. On a fait une salade de rognon et cœur sur le gigot, donc le gigot. Hanka zitrikoekin sukaldatuta. Aux agrumes. Voilà, on va l'émietter, on va faire des talos de gigot de chevreau. Edota saieskia barbakoan pasata. On a les carrés. Tu vois les carrés que j'ai passé au barbecue tout à l'heure. Hauxe Lizarrietako hor dago jatetxean eskaintzen dutena esaterako pitika balorizatzeko. Erakusten dugu bezeroei nola eta nondik heldu diren gure produktuak. Eta horiek balorizatzen ditugu biziki garrantzitsua atsematen baitugu. Ez dugu noiz nahi eta zer nahi eskaini. Ez bada produkturik gure lurraldean ez dugu eskainiko. Eta batzutan zaila da, batzutan erresago, baina hori balorizatzen dugu eta plaza hartzen dugu eta hortaz arrogira biziki. Izan ere askotan pentsatu ohi da gustu azkarra duela ahuntzak, usaina bezalaxe, baina justu kontrakoa dela gogorarazi dute. Hori da, ez da bat ere azkarra, bildutsa baino harinago da gustuan eta gizen gutxio badu. Amaren esnarekin ezitua izan da, esneak ere gustu pixka bat emaiten du haragiari, baina gustu goxo bat. Ahuntz Pirenaika desagertzeko zorian izan ondotik bere itzulera egiten ari da. Handia eta sendoa mendian laketzen da eta kanpoko hazkuntzarendako biziki egokia da. Olaiak ahuntzekin instalatu nahiko luke eta ikasketak egiten ari daia da Bardoztarra, Anitaren etxean. Duela intz denbora plantatu zen, pertsona gutik egiten zuten gasna Ahuntz Pirenaikaren esnearekin, eta egin du hori, eta orain jende anitzek segitzen ari dute, eta bikaina da berarekin ikastea. Kanpoko hazkuntza egiten duten etxaldeentzat bere balorizazioa garrantzitsua da eta Ahuntz Pirenaika eta pitika balioan ezartzeko lanean jarraituko dute.